Bueno, gure lehengo izlarrize Ibai Aizpurua da. Ibaik bideojoku garatzen deuz Somorro Studioren izenpean. Eta bera garatzaile hasi berri moduen aurkezten dan arren, arte ederrak ikasi ondoren apurka-apurke bideojokuen munduen murgildu da, ezta, lan desberdinek enge. Eta hori, ez da, hasi berriz dinon arren, Game Jam ugariren baitan, hainbat bideojoku garatu deuz, bestiak beste gure gamerantziako Telegram taldien hainbestetan ikusi dugun arroza ez, interesgarri hori. Eta gaur egun garatzen dabilen Euskal Mitologizen oinarritutako Gillotin. Horre baino garrantzitsua da seguruenik, pasaden urtien Durangoko Azokako sormen beka irabazi bala aipatzie, eta horren baitan beste bideojoku garatzen dabiela, Barraka, eta urte amaieran ikusteko aukeriko dugu ez. Orduen gaurkoan Ibaikengo dabena da Game Jamak zer dizen aurkeztu, eta horren inguruen apurrez sakondu ez. Orduan nahi badesun Ibai, etorri da aurkeztuko duzu. Bizi naiz, aspaldi arte ederrak ikasi nituen, ez dakit erlazio zuzena duen bideojokoekin, ere ustez garai hortan ikasi nuen hementzatez, gaur egun izan daiteke baiez, zerbait gehiago. Eta hori izan naiz animazio irakaslea, marrazkilari ere izan naiz, aldizkari eta proiektu txikietan, Kunsthallen animazioko irakasle izan nintzen, eta gero azkeneko 6 urtetan edo nintzen Tabakalerako Medialaben, ehundaka lantegi eta ematen, animaziozkoak, zein bideojoku sorkuntzakoak, eta bar. Ez dakit, hemen bertan ondo nago, muitu ez, baina, Eta hori, nik uste dut, hemengo guztiak bezala ez da, naiz bideojoku zalea, nik uste dut denek txikitatik ganez, hasi garela bideojokutan jolasten, eta azkenean, saiatzen zara, gustatzen zaizunetik bizitzen, ez? Batzuen kasuan behintzat, edo ez, behintzat saiatzen gara. Eta 2015ean, parte hartu nuen ere lehenengo Game Jamean, eta lagun batzuekin, eta erabaki genuen talde txoari edo Somorro Studio izena jartzea. Eta, gaur egun ni neu nabil nire kabuz, marrakarekin eta bart, eta, Somorro Studioren izena mantentzen dut. Eta, jasigo gara, ez? Zer da Game Jam bat? Game Jam bat da, bideojoku sorkuntza maratoi bat da, Game Jam bat. Uste dut ikus-entzunetan ere antzeko egitarauak egiten diela, ez? Gai bat hauetan ematen da, ekitaldiaren hasieran ematen da gai bat, eta dago denbora epe bat gai horren inguruan proiektu bat burutzeko, bai? Game Jamen kasuan, bideojoku bat hasi eta bukatzeko, bai? Ui, ez dut pasa. Jazten gana honekin. Arazo teknikoak barkatu. Listo, ya, egiten dit. Vale, primera, listo. Ez da barazek. Hemen ari nizitze egiten Game Jametan superadetu bat baldin banintzen bezala, baina, ez dut hainbestetan parte hartu du. Aztekoz, zuetako norbetek parte hartu du Game Jam batean edola? Oso gaizkirutzen zait, baina, iritsiko da eguna, aber gaur animatzen zaituzten, bai? Nik parte hartu dut gutxi gora 9 Game Jametan, bai? 6 taldeka, Iñaki Vázquez eta Gonzalo Sardonekin, ere lagunak eta langideak direnak, bai? Eta bitan bakarrikan. Baten batean bestek ezin zutelako, eta gero ere erronka moduan, ez? Azkenean ondo dago taldeka parte hartzea, baina esatezu, ni gai naiz bakarrikan oneri aurre egiteko, ez? Azkenean pixkanaka naiz eta hasiera batean grafista edo nintzen, ni ere bideojokoak sortzen hasi nintzen, ikasi nuen ere kabuz, utxetikan, bai? Eta, erronka moduan ere bakarrikan parte hartzea ondo dago. Eta gero, beste batean, gonbidatu zidaten Game Jam batean Donostitron 2016an, gonbidatu zidaten Game Jam batean, aurreko asteburuan uste dut, ikastaro bat ematera, animazioko lantegi bat emateko, bai? Bale, oain bai iristen gara ontara, ez? Zer da Game Jam bat, eta azaldu dala. Beriziko nituzke Game Jamak
bi formatara, bai? Batzuk dira erabat online eta beste batzuk dakate egoitza edo fisikoak. Normalean egoitza edo fisikoa dakatenak izaten dira ere onlinearen parte, bai? Nire gomendioa da aukera baldin baduzute egoitza batera hurbiltzeko, bai? Giro atseginagoa delako, jende aurrez aurrez agutze duzu, bai? Eta gero, game jametan, esan dudan, gaiaz gain eta mugaz gain, batzutan ere jartzen da arau ekstraren bat. Bai, holako handicap bat, batzutan saiatu bertzarela gaia lotzen zerbaitekin, edo teknikaren batekin, eta bar, bai. Game jam ezagunenak zeintzuk diren. Ni nau hasi nintzen Global Game Jam batean parte hartzen, bai? Eta da ezagunenetariko bat, normalean egiten da urtarrilan edo otsailan, bai? Eta da neko handia, baina hala ere, azkeneko urtetan, egiten den game jam handiena da Game Maker Toolkit Game Jama. Ez dakit ezagutzen duzuten Mark Brown, da honen sortzailea, daka YouTubeko kate bat, oso interesgarria, bi joku teoriari buruz hitz egiten duena. Eta, YouTuber ezaguna da, bera hasi zen antolatzen, eta bilakatu da, urtetik urtera, gero, da beti egiten den game jam handiena, normalen udaraldean izaten dela uste dut. Ludum Der, da game jam bat ere neko tipikoa, hau bai ustut antolatzen dela 3-4 hilabetetik behin, bai, nik batean parte hartu nuen. Eta gero ja adibide moduan, zerbait jarri dut hurbilagoa, Spain Game Developer Jam, hau bai da Espainia mailan antolatzen da, online da, eta astebetekoa izaten da, bai? Bale, ze motakoak dauden, topatu ditzakegu mota guztietako game jamak egia esan. Batzuk dira hori, genero batean zehazten dira, nun joan aurretikan badakizun pixka bat zer topatuko duzun, ez? Pues izan daitezke lehenengo personako jokuak egiteko game jamak, abentura grafikak egiteko game jamak, erabat elkarrizketako edo testuko game jamak, eta bar, bai? Baude, esan dudan bezala, iraupen oso desberdinekoak. Arrunten izaten da, 48 ordu, 72 ordukoak izatea. Bai? Normalean, asteburutan antolatzen dira askotan, ahalik eta jende gehienek parte hartzeko, bai, asteburu batean zehar, baina badaude beste batzuk, astebetera luzatzen direnak, eta badaude batzuk baita 2 ordukoak. Ez dakit, 2 orduko batean zertara ematen duen denbora, baina erronka moduan, ondo egon daiteke, nik bakarrik bentsaten nuke parte hartuko, bai? Baina nik uste nahiko interesgarria dela. Topatu ditzakegu ere game jamak gai baten inguruan antolatuta, bai? Generoen antzera, baina izan daiteke, goratzen ez, Donostiko beldurrezko zinemaldian antolatzen zen leheno game jam bat, edo adidez hori Halloweenekoa, edo urtaro desberdinak, edo, egon daitezke ere gai desberdinen inguruan antolatutak, bai? Edo giza eskubidenak, eta bar. Eta gero jarritut adibidez zehatz batzuk, badago game jam bat adibidez dela, 20 segunduko iraupeneko bi jokoak egiteko, bai? Beste bat badago hori Play Jam, uste dela izter dela, da Playdate, konsola ez dakit ezagutzen duzuten dela horrelako gauza hori bat ez, horrelako bueltan baten zaion zabatiken. Eta hori da berez konsola nahiko irekia, orduan proposatzen da ez, horrentzako joku txikiak sortzea eta bar. Eta gero adibidez badaude ere Game Jam retro desente, eta batzuk badaude agian benetan retroak direna nune, helburua den konsola originalean funtzionatzea, baina orokorrean gehienak izaten dira itxura bat simulatzea, ez? Osea, adibidez Game Boyeko Game Jametan helburu mugatzen dena da erresoluzioa mugatzen da eta normalen 4 koloretara mugitzen da adibidez, bai? Orain aipatuko ditut nire ustez jan batean edo nik uste dut orokorrean bideojoku sorkuntzan, ez? Behar diren talde batek eduki behar dituen jakintzak, bai? Jakintzak edo rolak. Jakintza edo rol hauek egon daitezke persona desberdinetan banatuak, bai? Batzutan talde bat izan daiteke 5koa, 3koa edo batekoa ere izan daiteke, bai? Jarri ditut nire ustez garrantziaren arabera edo jan batean garrantziaren arabera guzti hau nire iritzi subjektiboa da, bai? Orduan, garrantzitsuena nire ustez da programatzailea. Azkenean, programatzaile gabe ez dago bideojokurikan. Gero, sakonduko dut bakoitzan gehiago, joku diseinatzailea oso garrantzitsua izango zen, gero izango ziren grafistak, musikariak, soinu egileak, eta azkeneko tokien jarri dut gidoilaria azalduko dut zergatikan, bai? Programatzailea zergatik da garrantzitsuena. Programatzailearen lana da bideojokoa gauzatzea, forma ematea, bai? Programatzaile izateaz gain, ulertu behar du bideojokuen barne logika ulertu behar du. Hau da, bideojoku programatzaile bat topatzez da erresa, zeratik programatzaileak diren guztiak ez dakizkite bideojokoak egiten.
Eta hori, game jam baten barruan, bere helburua da ere, bideojokoa gauzatzea, bai? Da persona edo rola arazo gehien topatuko dituena da, eta komeni da internetera konexio izatea arazo hauei irten bidea aurkitzeko lehenbailen, bai? Ze software erabili daitezke, nik uste dut hemen denek ezagutuko dituzule eta software hauek, baita seguzki nik baina gehiago kontrolatuko dituzutela hauetariko asko. Programa propioak sortzen dituena, edo beste programa txikiagoak erabiltzen dituena, bai? Unity da nik uste dut gaur egun mundu mailan ezagunenetariko bat, bai? Egiten dira bai joku txikia, zein joku handiak ere Unitykin egiten dira. Oso potentea da, laguntza askoak egin zeneten, eta komunitatea oso zabala da, nik uste dut denek ezagutzen dugula. Pixkanaka, Godot, ez dakit nola esaten den, nik Godot esatu bentzat. Godot da Unityren antzekoa, baina da erabat askea eta librea. Pixkanaka ere, abantailo horiengatik esan daiteke, eta komunitateare gero eta handiagoa da, eta gero eta ere laguntza eta tresna gehiago topatu ditzakegu Godotentzako. Game Maker bere urteak dazka, esan behar dakat, bai Unity eta Godot balio duela, batez ere Unity balio duela mota guztietako bideojokoak egiteko, bai bidimentsiokoak, zein irudimentsiokoak, onlineak, zein offlineak eta bar, bai? Godot nago ziur ezaugarri guztietaz, baina badakit ere balio duela bai bidimentsiotan eta irudimentsiotan bideojokoak sortzeko. Game Maker, nik dakiala behintzat bidimentsiotan jarraitzen du funtzionatzen, bai? Bere urteak dazka, bigarren bertsioan dago. Eta hori, oso erabilia da, aurreko biak, baina zerbait erresagoa da erabiltzen, bai? Gero dago Construct, egunetik egunera uste dut gehiago erabiltzen dela. Construct hirugarren bertsioan dijoa, eta balio du bideojokoak sortzeko bidimentsiotan, bai? Da, nik neuk erabiltzen dudana, eta egia esan oso erresa da, bai? Bestekin alderatuta da programa bat oso erresa, oso eskuragarria, ez da programatzen edo kodigo bidez ez da programatzen jakin behar, eta aldi berean programatzeko logikak barneratzen dira nahiko errez, bai? Hau ere askotan irakatsi izan dut, 12 urteko batek ere egin dezake bideojoku bat, konstrutekin nahiko errez, bai? Eta gero, ezagunena gaur egun bideojoku oso handietan da Unreal Engine, bai? Da motore bat oso potentea, baina aldi berean nahiko sakona eta agian game jam baterako ez da gomendagarriena, bai? Nik game jam batean konstruktere oso egokia iruditzen ze prototipo bat sortzeko, bai? Hurrengo rola izango zen joku diseinatzailea. Azkenean, naiz eta programatzailea jokua sortzen duen edo, ez, edo lortu behar duen, benetan jokuaren helburua beti izan behar da, edo garrantzia duena benetan da, jokuaren diseinua. Ze joku mota izango da, jokuaren arauak, nola izango dira. Osa da, jokuaren funtsa da, ez, jokuaren diseinatzailearen helburua. Eta berak garbi jarri beharko du zein den helburua, jokuaren helburua, nola funtzionatu behar duen, eta bar. Eta, game jam baten barruan, joku diseinatzailearen rola izango da, hori, pantailak diseinatu, etengabe frogatu, ikusi gauzak zentzua duten, zailegia den, erresegia den, divertigarria den edo ez, bai? Eta hori, persona sortzaile bat, beti egon behar da, ideia berriak probatzeko gogoekin, bai? Dator, grafista. Grafista da, agian termino bat, arkaiko xamarra, ez da niri gustatzen zait, bai? Da, azkenan grafikoak sortzen dituen pertsona, bai? Honekin esan nahi dut, da, persona bat, sortu behar dituna, irudi eta animazio guztiak. Rol honen helburua da, bideojokua, gelditzea ahalik eta erakargarrien, eta aldi berean, sortzen dituen irudi eta animazio guztiak izan behar dira jokuari laguntzeko. Ez da, batzutan oso polita gelditzen baldin bada, baina bideojokoa ez bada ulertzen, ez dio mesede askorikan egiten. Orduan bere helburua izan behar da beti, bideojokoaren mesedetara gauza guztiak sortzea. Erabiltzen diren programa tipikoenak bereiz ditut bi formatara, bidimentsiokoak eta irudimentsiokoak. Bidimentsiotan, adiez pixel arte egiteko, Sprite oso ezaguna da, programan nahiko merkea da, eta pixel arte egiteko dago primeran, bai? Animatzeko, marrazteko, koloreak edo zen montutan aldatzeko kriston laguntza dazka, oso ondo dago. Krita da programa bat, Photoshopen antzekoa, baina da askea eta doakoa da, bai? Azkenan asko laguntzen du. Beraz da, Photoshopena antzera, bai,
irudiak sortu ditzakegu, bai pixel art edo zein estilotan, eta ere animatu dezakegu, bai? Photoshop, nik uste dut hemen denek ezagutuko dugula Photoshop, ez? Eta bukatzeko, jarri dut GIMP adibide moduan, da programa aske bat, bai? Bere urteak dazka, nik uste dut gauza hobeak badaude, baina azkenean zu eroso baldin bazaude programa hori erabiltzen, bai? Horrekin jarritu dezakezu ere, inungo errezetan gabe. Musikaria edo soinugilaren rola. Esan dudan bezala da, musika eta soinua sortzea bideojokoaren mesedetara, bai? Ulergarritasuna lagundu behar du, helburua ez da abesti bikain bat sortzea, baizik eta jokoari laguntzea. Hemen jarri dut software pare bat ere, ezagunena da, eta nahiko erresa edo FL Studio de Fruity Loop Studio, bai? Ezaguna da bere urtea dazka, jende asko erabiltzen du. Esan behar da nik hauetan ez duela asko sakontzen. Ableton Live, Cubase oso garestia da, Reaper adibidez da Cubaseren antzekoa, baina erabat doakoa eta askea. Eta Audacity da programatxo bat, hau desberdina da, besteak bai dira abestiak eta sortzeko, Audacity da programa bat editatzeko, bai? Gidoilarianen rola edo helburua nik orokorrean, game jamak dagoen denborarekin enuke gomendatuko gidoia edo testu asko duen joku bat sortzea. Normalean nik gehiago gomendatuko nuke mekaniken inguruan lantzea. Esperientziagatik ere, batzutan ez duelako denborarik ematen aldiz egia da, game jam baten parte hartzen badugu nun narratiboa den, edo gaia edo aventura grafika bat den, edo testu bidezkoa den, orduan bai gidoilari izango da taldeko puntu garrantzitsuena. Eta, ematen den gaia daude forma desberdinak lantzeko. Nik gomendatuko nukea hasi berrientzako zerbait ideia simple batetik anastea, edo existitzen diren oinarritatik anastea, plataformako zerbait, edo erreferenteak hartu eta pixkat zure erara egitea. Gero dago beste kontua betikoa, inork ez daki gaia zein izango den, date iritsi arte, baina egia da, zuk argi baldin badakazu, hori, plataformako joku bat edo puzzle joku bat egin nahi duzula, berdin du gaia agian zuk zurera eraman dezakezula. Azkenan gaiak beti oso orokar jartzen dira, eta orduan erresa izaten da zurera eramatea. Edo adiez nik nire kasuan, noizbait argi nuen plastilina edo erabili nahi nuela, orduan berdintzun gaia nik plastilina erabiliko nuela. Eta gero, jammer esperimentatuentzako, bai izan daiteke momentu egokia jokoarekin esperimentatzeko. Hau da, ez ohiko gauzak egiteko, eta hori, askotan game jametatik ateratzen dira oso ideia xelebreak, batzutan funtzionatzen dutenak eta beste batzutan, baina, hortarako espazio egokia da. Eta, orain, aholku orokorrak gehiago, game jamentzako. Gomendatuko nuke lehenengoa da, joan aurretikan prestatzea, bai? Nien nintzake joango lehenengo aldia baldin bada ezer jakin gabe, ondo gomendatuko nuke etxean erabiliko ditugun tresnak edo lehenago frogak egitea, froga txikiak baldin badira ere. Eta esperientzia baldin badakagu, zerbait lehenago berotzea ere, batzutan ez eta agian jokutxo txiki asko egin ditugun, pixkat oksidatuak gaude. Eta ez dugu inoiz ahaztu behar, jan baten helburua dela joku bat sortzea, bideojoku bat. Eta bideojoku batek eduki erdu hasiera eta bukaera bat edo jokagarria izan behar da. Ez da momentua ez kriston animazioak egin, baina ez bideojoku bat izateko, eta ez da momentu egokia programazio erronka erraldoi bateri aurre egiteko eta sartzeko C++ edo ensambladoretan programatzeko ez da leku egokiena. Eta orokorrean gero esango nuke grafista moduan, ni beti gehiago eduki dut marraztearena eta alde hori izan da beti nerea. Eta horren mango nituzken aholkuak izango ziren, estilo jakin batera ustea, koloreak tara mugatzea, edo bestela asko ikusten diren estiloak, zerbaiteatik handira, game jametan, izaten dira, pixel arta eta low polia. Jarri ditut nire pixel arteko adibide batzuk, hau da nire proiektu bat hori, Guillotin, lehen aipatu duten egiten ari naizena pixkanaka, hau zerbait landuagoa da, baina hau da jametak joku bat, erraldoi, 2000, egin genuena aspaldi, eta hau, proiektu personal lagun batentzako pai egin duena, Pixel arta da azkarra, erresa da zuzentzen, erresa da animatzen, eta hori, kolore pare bat jarri, erresoluzio asko jatxi, eta nik uste dut oso ondo dagoela. Eta low polia, ezagutuko zuten, hitzak esaten duen bezala da, poligono gutxiko
estetika bat, bai? Hau, nik egindako adibidea da, imaginatzen duen bezala ez da ezer ikusten, eta hau da Dumboa, egin genuen beste proiektu txiki bat aparte, Game Jametatik aparte. Eta hori, low polia da, pues hori, poligono oso gutxi, testurarik gabe, iluminazioa, eta bueno, estetika txukun bat lortu daiteke, bai? Esfortzu gehiegirik gabe. Jan bat ere ez da momentu egokia, testurak eta materialekin ibiltzeko. Aholku orokor gehiago, lanean hasi aurretikan taldean ideiak garbi ustea, bai? Ez da egokia, gutxi gora bera ingo dugu hau, edo ikusiko dugu, orokorrean garrantzitsuena da lehenengo orduak edo baita, lehenengo gaua edo, ideia ondo zehaztu eta gero lanean atopestea, bai? Kontuan hartzea ere, dagoen denbora, ez da gauza bera, hori, biegunekoa, astebeteko izatea, eta hori, eta gure trebezia maila, ez zure lehenengo aldia baldin bada, agian ez da momentu egokiena, mundu ireki bat egitea, ez, eta horrelako kontutan sartzea, bai? Eta tontakeria bat dirudi, baina lo egitea komeni da, bai? Badakit ordu gutxi izaten direla, egun gutxi izaten direla, asko gorre egoten dira, ez, horrelako edariak eta kafeakin tope, baina nik uste dut, batez ere programatzeko, marrazteko ez da egin, batez ere programatzeko, buru argi eduki behar dela, bai? Eta kafeinak ez du horrekin asko laguntzen. Orduan, gutxi edo gehiago, baina lo egin behar da. Eta gero dator pixkat, nire, dilema edo, ez? Game Jametan askotan sariak egoten dira, baina sariak egon beharko lukete, alde batetikan, polide iruditzen zait partaidentzako detaile bat egotea, ez? Azkenan parte hartu zu, zure orduak sartu dituzu, eta ondago, detailetxo bat edukitzea, baina beste alde batetikan, Game Jamak iruditzen zaizkit, momentu egokiak, jendea ezagutu, elkar laguntzeko, ez? Agian zerbaitetan zaude zinean, eta beste norbait etorri daiteke zuri laguntzera, eta bar. Eta orduan, lehia sartzen badugu hortartean, agian ez dela giro bera sortzen, ez? Baina, bueno. Eta gero ere, hori batzuetan, gero ja aurkezpen egunean, ondo daude irabazleak egotea, baina irabazleak baldin baude ere galtzaileak daude, ez? Orduan esatuz, ondan parte hartu dut, niko etxera galtzaile bezala, irabazle bezala, baina, batzutan agian ez dela guztiz zuzena ere, ez? Eta, niretzako benetako sariak zeintzuk diren, ez? Game Jam batean. Benetako saria niretzako dira, hasteko sortu duzun bideojokoa. Ateratzen zara, bukatzen duzu lerrein da, baina ateratzen zara, zuk zeuk egindako bideojoko batekin. Bai? Hortaz gain, ikasi duzun guztia. Ongi edo gaizki atera jokoa, batzutan baita desastre bat izan da ere, pila bat ikasioz. Batzutan baita gaizki ateratzen denan gehiago ikasten da, bai? Eta gero garrantzitsuena, gaurko ekimenan bezala ez, nik uste dut dela, jendea ezagutzea, bai? Jendea ezagutzea, ezagutu dezakezu jendea, fisikoan ezagutu dezakezu agian, erresago beste partaideak eta bar, antolatzaileak, eta baldin bada online, streamerrekin egon zaitezke agian hitz egiten, eta bar. Eta, bukatzen joateko, pixkat, konparaketa, ez? Egoitza batean parte hartu, ez? Edo fisikoan, elkarketa fisiko batean, edo online egitea. Ja esan dizuet, aukera baldin baduzute, egoitza batera joan, edo elkarketa batera joan, ez? Asko zaberazgarrego iruditzen zait, jendea ezagutzuzu, hobeto pasatzen da, nire ustez, aldi berean, besteak ikusten dituzun ere, serio hartzen duzu erronka, ez? Ez zaude igual etxean zure kabuz, eta ikustu duzu, diagoitzeko lauak eta jende guztiak lauan lanen jarraitzen du, nik jarraitu berko lanean, bai? Beti ez da olako giro goten, baina, bueno. Eta alde txarra izango zen, toki ez dela erresa, beti asteburu batean edo ez, agian lanetik atera, kotxe hartu, ordenagailu hartu, gaina hori torreta baldin badakazu ara joan, dena montatu, eta gero berriro dena desmontatu, ez, eta oso erosoa ez da. Eta alde hortatikan, onlinea, bai da oso erosoa, bai. Berez, onlineak, gaina astebururo, edo, topatu ditzakezute pila bat, orduan erresago da parte hartzea asko direlako, erresago parte hartzea, etxetikan parte hartu dezakezulako lasai-lasai, eta aldi berean da, desabantailak dira, batzutan dela pixka bakartia, ez, hau etxean bakarrik edo, egian lagunekin, baina, ez dago giro bera, ez? Eta nola ez dago giro bera ere, ez dakazu erronka maila bera. Batzutan ikusten duzu, onlinean besteak nola aurreratzen ari diren ere, baina ez da, gauza bera. Eta, jarri ditut, argazkitxo batzuk ja izten joateko ere, hau zen, Global Game Jam 2019an, sortu genuen Red Pants, ni eta Iñaki eta Gonzalo, eta hemen gaude Iñaki eta ni lanean. Eta hori, aset batzuk ez, prestatzen pixel artean, eta horrela.
helburua gaia zen zure etxera itzuli dolako zerbait nako atzen zen. Baina hori, zer da hemen iratxo bat, galtzagorri txiki bat, eta helburua zen zure etxea gidatzea, ez, dituzulako letxuga batzuk inguruan, eta dago marraskilo batean, marraskiloaren gainean dago zure etxea, eta hori zen erronka pixka bat. Hau 2015ko Ludunder, pixkat, giro ikusteko, ez? Pues izango zen gela honen antzeko bat, nun jendea ez den ateratzen bakarrikan lotara dijoan, ez? Arrapatu gelditzen zareten asteburu batean, ez? Esan daiteke. Hemen ez dago jende asko adibidez, zatik normalean olakotan, jendeak ohitura daka berandu arte gelditzeko lanean, eta gero, berandu itzutzen gara. Hau online parte hartu genuen lehenengoa, bai, guztut baietz. Spain Game Developer bigarrena, 2008koa, hau izan zen nire lehenengo game jama, edo, bideojoku proiektua plastilinaz, bai? Beti egon izan nintzen stop motioneko lantegiak ematen eta plastilinarekin, orduan, logikoa zen bezala azkenan nire bi ezagutzak elkartzea logiko iruditzen zitzaidan. Eta hori, egin jokutxo bat, izeneko ojo por ojo, duelo gaiarekin, eta zen mugikorrarentzako egin genuen joku bat, ideia zen pass and play izatea, ez? Nolabait, nik egin txanda bat, besteri pasa, eta berak bere txanda egitea, eta horako lehiako joku txiki bat, bai? Plastilina estetikarekin, eta esan behar da, Zomorroren horrian itxion denak dazkazute jolasteko, ez doainek. Hau arroxa, hau da bakarrik egin nuen lehenengo egin jama, bai? Goganakan bakarrik egiteko, eta inakik ere zintzun, eta aurkeztu nintzen Game Maker Toolkiteko jamera, 2008 batean. Eta, nik argi nuen, berdin zitzaidan gaia, nun, erosketak eginan azkan, bai, begitxoena eta felparena, orduan nik materiala prestatuenakan, bai? Eta gaia izan zen Join Together, eta ideia bat banuen buruan, ez, zela horrelako zerbait elkartzen joatea, baina, eta, ideia hori bueltatzuk eman izkion, eta arroxa sortu nuen, bai? Piskat, horreko realitate toke bat, bai? Eta, azkeneko gainama parte hartu nuna, zatik esan behar dakat aurten ez duela azkenan parte hartu batean. Orduan, azkeneko parte hartu nuen izan zen berriro Spain Developer Jam, eta gaia zen Union, eta sortu nuen, buelta asko eman ondoren, hau zen aste betekoa, sortu nuen Kastel, bai, dela Castellersa, zatik gaia zen Union, eta sanon. Zer elkartzen da, eta zerbait, hasi eran pentsatzen nuen Frankenstein bat egitea, baina sanon. Horrelako munstroak egiteaz, pixkandikatuan nago beti, eta sanon, Castellersen bio joku bat ingo, bai. Eta hori, gen jametan sortu dira joku ezagun asko, bai, horien artean, Minecraft, Celeste, Superhot, Ghost Will Be Watching, hau espainiarra da, Gold Simulator, edo Snake Pass nik uste dut, batzuk ezagutuko dituzutela. Amaitze, eta nik gomendatzen dizuet parte hartzea, baina ez gauzute, esaten baina zute ez duzute lehen ez parte hartu, nik bai gomendatzen dizuet parte hartzea, bai. Agian lehenengoan ez bakarrikan, gauzute taldeka, hobeto pasatzen delako, bai. Baina bai gomendatuko nizueke parte hartzera. Eta, adibidez, itch.ion, dazkazute egunero pila bat parte hartzeko, bai. Eta baina ez dakit jarri ditzak egunuan, bideo pare bat, bideo jokuenak, bai, da doble, txontxoin, ustot honek epaso dara egin, txontxoin. Igual posiblea nuen pasa, baina... Arroxa eta Castells, bai. Eta honekin ja bukatuko genuke, hau ja ikusita. Estudio. Hori ni naiz. Estudio. Horrek ematen du. Vale. Estudio. Hori ni naiz. Arroxa. Hau da, nire gelako mailan bertan gertatzen da bideo-jokoa. Jupi! Gero joko hau bai egonez garatzen gehiago eta badakat beste bideo bat. Jupi! Baina hau da, Game Jameko bertsioaren bideoa, bai? Berez da horrelako twin stick shooter moduko bat da, bai? Jokoaren grazia berez da, munizioa eta bizitza gauza bera dela. Orduan honek dezka guain lautilo baina hiru, eta joaten gara etxaiei pasatzen munizio eta bizitza aldi berean.
Eta gero ere, gero eta munizio edo bizitza gehiago eduki, gero eta motelago goaz, eta gero eta gutxiago dakagu, gero eta azkarrago gara, baina aulagoa gara aldi beran, bai? Orduan da, esan daiteke da, gaude jaurtitzen eta hartzen gelditu gabe, bai? Entzute duzuten abesti bikaina ni sortua da ere. Vale, eta orain... Eta orain... Kastel. Bueno, egia esan badazkat, jokutxo gehiago sortuak eta bideo gehiago, baina bueno, hauek dira Game Jametan azkenekak sortu dituanak, bai? Abesti hau eren ere, hau dira erabat bakarrik eginak onerako edo txarrerako, bai? Da puzzle joku simple bat, ez dago etxaikan, ez dago ezerrez, eta helburua beti da Kastellerra edo Kastela edo gaztelua montatzea hor, bai? Kataluniako bandera da ontokian, bai? Eta saiatu bergara parteide guztiak, ez? Edo dorreko parteide guztiak horrera eramaten, banderatxotan jarrita gauzak aldatzen ditugu inguruan. Eta hau ere dago pixkat, collage modukoa da, bai? Hor da ikusten sukaldeko papera, kartulinak eta bar. Eta bueno, egia esan iruditu zitzaidan, Game Jamean parte hartu nuen, pixkat behatzak harrapatu nintula, nintzela gehiagi iritsi da, pixkat motza galditu zitzaidela. Baina, bueno, gero jendea jolastu zuen, eta bueno, neko gusta galditu nintzen. Baita Castellers batzuk narekin kontaktuan jarri ziren, kolore buenak, oza que neko gusta galditu nintzen. Eta bain bai, bukatu dut. Game Jam mundu eta horreipatu duzu zenbait joku, beste joku bet be Game Jamatatik sortu zen, gero guk aipatuko dugune, Hollow Knight adibidez, ez? Bere astapenak hor beste proiektu. Beste genero bat zen. Hori da, eta gero hortik Hollow Knightera evoluzionatu zuen, ez? Bueno, orain galderak egiteko tartetxo bat izango dugu, ez dakit zuen aldetik galderaren bat egin nahi duzuen, o... Ez lan nina basiko naiz, arzori parik. Bota. Bai, bira, aztu zaite ipatzea berez, nik egoitzetan parte hartzen nuenean, Gipuzkoan egoitzak azkeneko uste, leheno antolatzen zuen pintxo developer izeneko taldeak, bai, oso jatorra dira eta hori, baina uste dut erdi deseginda daudela gaur egun. Eta leheno beraiek antolatzen zuten Global Game Jameko sedea edo egoitza, baina nik badakit Bilbon bertan hemen antolatzen dela, Game Jama, eta nik uste dut neko handiagoa, Global Game Jama behintzat, nik badakit Bilbon urtero antolatzen dela, baina gianoen COVID-akin azkeneko urtetan ez da antolatu, baina bai Bilbon, Iruñan bertan, hiriburu guztitan berez globala antolatzen dela uste dut, uste dut baietza, bai. Orduan. Bilbon egiten zen, Delirium Studiosek antolatzen zuen, bertan bera geratu da enpresa, eta ontsa dago utxunetxo bat, Bilpeneko Dani handia, eta gu geho gabiltza horrea antolatzen dugun bai. Ondo legoke antolatzen. Aparte bai, irauntzarekin batera, seguru benik, gorko topaketaren. Hori da. Nik uste dut, euskerazko lehenengo Game Jaman ez beta antolatu beharko genukela. Iritsiko delaguna, bai. Beste gauza bat, aurra bronka botatzea. Zer nik uste, kontu handiarekin ibil bagarela, Game Jameko produktu bat, esaten dugu. Game Jam baten sortu zen Minecraft. Game Jam baten sortu zen, ez da Excel Brothers hori, direla jokuak kristomo garapena aukatena, zureak ere ikusita, ostras, hori bi egunetan egiteko, txalo benetan talentoa daukazula. Baina nik uste dut, kaleratzen dugun mezua ez dela egokia. Joku bat egiteko, behar dituzun ordu kopurua, ez dakit dedikazioa, bi egunetan ez da posible horako jokurik egitea. Akats badago, komunikatzerako momentuan, zerbait dago, eski ematen du, gero ni pensero baten gana noa, enpresa bat bezala ez da, garatuko dizu bideoko bat. Zer bi egunetan ingo diazu ez da, Game Jametan egiten dituzu bi egunetan, egin dute Minecraft egin dute bi egunetan. Nerea ebe, ez berditu zei hilabete zure jokuaren erdia egiteko. Baina horaza bat dago. Egia ez dozuk arrazoia. Game Jametan parte hartzen dudanean eta ikuste dituzuten jokuak batzutan egoten direla holako kartazko gazteluak bezala direla batzutan, ez? Osea, funtzionatzen dute, baina justu eta normalen izaten dira ideia oinarrizkoak eta funtzionatzen dute zati hau, hori azkenekoa kastel egin nuena, bideoan polita dago, baina soinu batzuk ezin ditan ditun sartu eta ja 100 bost pantailatxo eta listo, izaten dira
dastatzeko jokutxo batzuk izaten dira prototipo batzuk, bai? Ez du zer ikusirikan gainera, nola antolatzen den bideojoku bat sortzerako garaian, jan bateko ideia bat, edo bideojoku bat txukuna sortzea, bai? Aurten ari naiz barraka prestatzen, eta ere pentsatzen, jametan ohituta nago, nik uste dut hilabete batean gehientsuena eginda dakadala, desberdina da, bai? Desberdina da, proiektu handi batek prestakuntza maila askoz handiagoa daka, hobeto egituratu behar duzu, kode aldetikan jan batean egin dezakezu desastre bat, baina gero hori batzutan jametako jokutara itzultzen naizenean, ni ere, edo tasten zara lanean eta esatuzu, ze desastre da hau, eta hori, eta orokorrean bai, egia da, eman berden mezua, batez ere mundu profesionalen. Bideojokuak egitea lan asko da, bai? Horregatikan, jende gutxi gara, nik uste dut orokorrean, konparatuta beste sektore batzuekin, jende gutxi dago bideojokoak sortzen dituena, zerbaitegatik handa, konplexua delako, bai? Gaur egun hala ere, konplexua da, eta aldi beran gaur egun da, inoiz baina, erresagoa dazkagun erramintei esker. Baina orokorrean da gauza bat, oso konplexua eta lan asko dakana, nik uste dut, hemen denek ezagutuko zuten bezala. Baina, arrazoi dakazu bai. Ez dakitz beste galderarik duzuen, o... Beste bari, nahi bat duzue holan amaitzen dugu. Nik uste neko itzegin dudan. Zerrik asko, bai?